Arratsaldeon eta ongi etorri denei, eskerrik asko lehenik eta behin gaurko deialdi honetara etortzeagatik. Gaurko mahai inguru hau antolatua dago Arraun Astearen barruan. Arraun Astea lehen aldiz antolatu dute akuariumak eta ontzi museoak elkarlanean. Eta asteazkenean egon zen arraunlaritzarekin eta omenalditxo bat, atzo izan zen Jose Luis Kortaren txanda, elkarrizketa batekin. Eta gaurkoa emakumeentzat izango da, emakumeak Kontxako banderan. Eta lehenengo gonbidatuak aurkeztuko dizkizuet, nire eskubitik hasita, Amaiur Esnaola, Maialen Arrazola, Ainitze Kalonge eta Jon Elban. Guztiak Arraunean ibilitakoak, entrenatzaile ibilitakoren bat ere badaukagu, gaur egun batzuk aktibo, besteak ez, baina, saltxan ibilitakoak gutxien. Hasteko, laizter pasako dietitza gure protagonistei, nire burua ez dut aurkeztu barkatu, ni astitxu zabala naiz. Pixkat aipatuko dugu emakume arraunlariak ez nondik datozen, zeintzu diren aurrekariak. Nik uste hemen gauden guztiok aituko genuela arrantzaleak eta balea iztariak eta izan zirela lehenengo arraunlariak edo handik datorrela ohitura ez, gizonentzako, baina emakume arraunlariak traineru estropa ofizialak 2008an jokatzen hasi ziren arren, historiare badaukate ez, aurretikan baziren. Ez dakit laizter irudiak izango ditugu, batelariak izan ziren dazkauen erreferentziengatik, lehenengo emakume arraunlariak. Hor jungo gara irudi batzuk ikusten, garaiko literaturan eta marrazkilariek eta nola irudikatu zituzten ez, batelariak datu gutxi daude, batelariei buruz, badakigu San Juanen izan zirela, Pasai Donibanen, eta beraien lana bereziki omen zen, ikargak, animaliak eta pertsonak pasatzea badiaren alde batetik bestera. Zergaitik izan ziren hain ezaguna bere momentuan. 16. mendetik hasi eta 1920 ingururarte lanbide hori existitu zen, ezta? Teoria zabalduena da, gizonak joaten ziranean arrantzatzera balea kanpainak egitera, geroz eta urrutiago ternoara joan ziren arte ez, teknika hobetu ala, hilabetea pasatzen zituzten etxetik kanpo, Pasaia erroi txikia izan da, kaian lan handia, baten batek bete bertzuen utxune hori, eta hor nonbait emakumeak hasi ziren, ordurarte gizonenak izan ziren lan horiek bete. Eta hortikan, emakumeak informazio gehiegi ez dago beraien inguruan, hor ikusten dituzuen jantziak eta izan daiteke kuriosoa ez, fantasiaz bezala ez, irudikatzen zituztela garai hartan, baina ez dugu uste horrela ibiliko ziranik, ez dut uste arraunerako erropa aproposena izango zenik hori, bai badirudi lastozko txano batzuk erabiltzen zituztela, garai hartan modan edo oso erabiliak zirelako, baina ez dut uste inor bere burua imaginatzen duenik soineko hiekin eta arraunean ez. Lehia handiak egote omen ziren bereien artean, eta hortikan izan da, San Inazio egunean jokatzen omen zuten estropada bat beraien artean, eta 1962tik ohitura hori errekuperatuz Donibanen egiten da estropada hori ez, herriko jende asko parte hartzen duena, eta ikuskizuna bihurtu dena ez. Pixka bat hori kontestualizatzeko azaldu nahi nuen ez, direla aurrekariak, emakume arraunlarienak, geroraia konpetizioa hasi zenean, kostata ez, hasieran gizonak izan zirela, emakumeak beranduago sartu ziren, gizonak bezala lehenengo arraun olimpikoan ez, edo aulki mugikorrean, eta gero pixkanaka tostako arraunean ere, ontzi txikietan lehenengo, eta gero trainerura iritsi arte ez. Denak hain maitatu egun edo ikuskizun handiena sortzen duen trainerua. Eta gaurko protagonistak ere, zerbaitegatik hasiko ziren arraunean, ez dakit historia ezagutuko zuten, baina galdetuko diogu beraiei, zerk eraman zituen arraunera ez, eta zein izan da pixkat beraien hasiera hori.
Nik beti esan den, nik arraunlari izaterekin amesten nuenean etzela zerbait egingarria, osea, mutien gauza zen niretzat, eta nik batzen dut nire aitarekin, eta etxean bazegoela ohitura estropak ikusteko, eta ez dakit, zela kirol bat jarraitzen genuena, baina nik amesten nuenean kontxan arraun egitearekin, ezin nuela nire burua hortan ikusi. Zerbait ezin nuna egin nire bizitzan. Ez, eta nik lagun bat hasi zen egun batean arraunean, eta txunituta gatu nintzen, neska eta posible da arraun egin, eta nire animatu nintzen, eta hasi nintzen 2004an, 2004ko denboraldian, eta iaz arte gelditu gabe, eta lortu nun kontxan arraunetea, eta hola hasi nintzen. Guri etorri zitezkigun zaharragoak ziren, arraunlariak ziren motilo batzuk gure klasera. Esanez, neska bakarra zegoela gure adineko kategorian eta bera animatuko gineateke. Eta 8 neska animatu ginen. Eta arraunean hasi ginen. Eta nire aita arraunaria izan zen, baina nire aitak etzian uzten arraun egiten. Esatezialako etzela neska batentzako kirola. Eta, adin komplikatu batean nengoelako, baitari kontraiteagatik arraunean hasi nintzen. Eta 1989an hasi nintzen arraunean, lehengurtera ere. Eta banko mobilean hasi nintzen, eta traineroa bukatu. Ni... Gu hasi ginen, ni lagun batekin hasi nintzen arraunean, eta pixka bat izan zen, kalean kartel bat ikusi genuen, Hernanin, arraun elkartea, genekin bat zegoela, atxa osa bat ere biliak zian. Eta, pixka bat promozioa itezutzen ez, gazteentzat eta hola, eta antxe azaldu ginen, eta hola hasi ginen. Hasi ginen entrenatzen traineruan, garai hortan, senior mailan zebiltzen mutileekin, hori lehenengo arraunkadakaiekin eman genitun ez, behaiek etortzen zian, jontziak osatu, eta haikin, eta hola hasi ginen pixka tonto, eta liga bat egin genuen, atea genuen untzi misto batzukin, eta justu urte hori egin, eta izan dutan Kontxako emakumeen lehenengo bandera jokatu zen, justu nire lehenengo urte hori bukatu zanean edo. Eta hasiera baten nain urruti ikuste dituzun gauzak, hasieran, eta hori, hasieran pixka jolas duzela hartutakoa, serio gohartzen jo ginen, eta, pixkanaka mazkenean guk ere hor bukatu genuen. Nik zintzoa izan behar baten apurtzu bat rebotez hasi nintzen arraunean. Ze nire nebakitzen eban arraunean, baina nire inguruen nire mostarranaz, bizkaitarran ez da ohitura handirik. Eta nire nebak bai eitzen eban, eta juten nintzen behar estropadak ikusten, baina tranquil joan ikusi da etxera huelta. Eta behin txapelketa batzuk, baino pare bat aste harina hau, beran klubeko neska batzuek deitu nebien, plentzitarrak, nik ez nebazanak ezetan ezaututen, baina patroi falta nego esela. Da orduan deitu nebien, ikusten neuriela askotan estropadak ikusten dalan, da eurek bat falta nego esela batela osatuteko, da bere animako nintzen. Da horan baja nintzen lehenengoko gitar klubera, baja nintzen, justu ikizin eban batela más o menos zuzerte duten, da txapelketa egin eban. Da horrengoko urtenan presentan nintzen urrin, da neska horrek ez ziren agertu, da ni bakarrik. Da nik aretan nintzen ondinoko, ondala 11 urte izen zen hori. Da horretan urtean da horrengoko bietan egon nintzen, aneoa zan neska seniorrekaz entrenaten, baina ezer gutxi egiten kluba. Da gero ja bai juvenilan azela da holan bai batela, traineria eta traineran, hasik eran Bizkaiko trainer beneta, hor ja bai fuerte hau eta fundamentu gehiago lehiatzen gutxinez, entrenatzen hasik eratik dotore, baina horreaz hasi izan nire inguren bebai, arroneko grin hori sortuten, ja nire inguren jendeanak kontrolatzen da, bakurtzu hori. Baina, bigarren galderatxo bat egin nahi nizuen,
lauak traineruan ibilitakoak, baina zuetako inor ez da hasi jada emakumeen traineruen lehiak hasi zeuden garaiotan. Hau lehenagotikan hasiak zinaten arraunean, bai aurki mugikorrean, edo bateletan, edo trainerietan ibilita. Eta mantendu dezue ez, aktibidade hori traineruen garaia iritsi arte, dala gehien erakartzen duen hori ez. Zer du arrauna, zergatik jarraitzen zenuten? Zer izan da ez? Jarraitzeko, mantentzeko ez? Lortu duzuen hori. Niretzako bat bere giroa. Klubera jaitzi, kluban dauen jende dana, zeure taldekoak, beste dadetakoak, pilako bai, direktibakoak, apurtzu bet kluba osatzen deurien danek egiten dauen familia. Da gero ja bidaiak, lehiaketak eta bat, baina segitzea egiten dutuna arraunean zegoaz dauen jendea da. Nik uste pixkat Jonek esateunakin bastatze ados edo, bai ez? Hasieran gu ibiltze ginen ere, guk ez honetan estrainerila, batelak egite genitun, eta hori pixka jolasatzen ez ginen oso kompetitiboak, ez ginen ere zola, batzutan akatxondo desentekin hartzen genitun gauzak. Eta, familitxo bat edo ez dela osatze ez ez, eta azkenian, nahi bai pasaitzaidan, azkenen jendea etortzezan, jutezan, baina hori beti hor negoen, eta pixkat bihurtu nintzen, baia kluban parte ez, eta ikusten ginduan zen eginean, hori ez, kopuruare gora zijoala, eta neska gehiago sartzen aiziala, eta ikusten dezunean, agian datorren urtean ez, baina hemendik 2 urte barru, trainerua daiteke, eta orduan, beti izan lotze zintun, eta pixkat seriotasun gehiago ematen jute zinal zu, ez zure bidei, eta trainerua eta genuen. Ni hasi nintzenean, banko mobilan hasi nintzen, eta hasierako urteetan ilusioa jarraitzeko, hori, ginela lagunkoa gehia bat, eta elkartzen ginela, kirola egiten genula, pasatzen genula superondo, eta gainera tarteka iristen zirela emaitzak ere bai, eta horrek asko laguntzen du, ez? Azkenean ilusioa sortzen zuaz, eta gerora aurrera begira, familia hori igual pixkat, hablatzen jun dira familiak, ez? Nire arraun historian zehaz, ez genuen atera, 3. urte batean, orduan. Gero Ibaikara, eta Ibaikan beste 6 urte. Izan da pixkat, urte guztietan jarraitzearena izan da pixkat ilusioa neukalako. Gustatzen zitzelako arraunitea, pila disfrutatzen delako nik arrauniten, ezin dut esplikatu nik zer sentitzen den arrauniten. Eta hori, eta gero ere Ibaika izan da proiektu potenteena esan nuke, urte guzti hauetan. Eta izan da ilusio bat, famili oso polita osatu egulako, eta famili polito horrekin ilusioa neukalako zerbait handia lortzeko. Ez dakit esan daiteken lortu dugun edo ez, baina ni pozina egin duguna. Ni ametxe baten bilan, olimpiada batzu jokatu nahi nituen. Asko entrenatu nuen hori lortzeko. Urte asko pasan dituen estatuko selekzioarekin. Eta azkenean entrenatzen lesionatu nintzen justo Londreseko olimpiada baino lehen. Eta ametsa pixkat jo nintzen, ezin izan Londresera jun. Eta orduan San Juan di deitu ziaten, trainerua egiteko, eta ez nun bialdiz pentsatu, eta San Juanen hasi ginen arraunean, bloke batekin, lehen urtean ez ziren emaitzak etorri, baina jarri zute oso kompetitiba gera, gure familia oso elkartu, pina bat egin genuen, eta ez da esplikatzen gogoak, arraunan egiteko gogo horiek, bukatzen duzu temporada bai, bukatzen duzu nekatua, eta esatezu ez dezula jarraituko, baina gero hilabete bat pasatzen da, eta esatezu, ostra, nik berriz jarraitu nahi dut. Eta ez dakit zerbait hori daka
Orain, utzietela arrauna, hori lehengo iraian, azkenengo kontxatikan, ez dutela arrauna egiten, baina jarraitzen dula, gusanito hori edo zerbait, eta ez ezin dezula arraunagatik separatu. Bai, entzaten da. Bale, eskerrik asko lauei. Pixkatu hain traineruetan zentralatzeko gehiago ez, ikusita pixkanaka bakoitza nola iritsi zen ez. Pixkat kontatuko dizuet ez, nola iritsi zen emakumeen traineruen garaia. Topatu nituen datuen arabera, 2005an lehen estropada bat egon zen Txingudiko bandera izenekoa, Hondarribiak antolatu zuen, eta parte hartu zuten, antolatu zuten Hondarribia Irun eta Hendaiako udalen babesarekin, eta egon zen batetik Txingudi, Hondarribia Irun eta Hendaiako arraunlariekin, Isuntza eta Urola Kosta, Orio Getaria eta Zumaiako arraunlariekin. Kau ere bai. Badago dokumentu bat, Hondarribikoek garai hartan gordetagoa edo estropadaren kronika moduan edo, eta horrepatzen dute, ikusle asko bildu ziren, gizonezkoen estropada askotan baino gehiago. Espero dezagun esperientzia honek balia izan dezala beste klub batzuek emakumeen traineruak osatu ditzaten. Eta datorren urtean estropada gehiago egon daitezen. Dirudi lehenengo esperientzia hori ez, ona izan zela, urte gehiagotan gero antolatu zen estropada hori. Baina, esan dezakegu, gero 2008 izan zela oso gakoa, ez? TK Ligak gizonezkoen traineruen gorengo mailak 5 urte bete zituen, eta Zaragozara joan ziren, Zaragozako espora erakustaldi bat egitera, eta, ez dakit ziur zein ideia izango zen edo, baina, emakumeak ere eramatea erabaki zuten, erakustaldi bat edo egin zuten, arraunlariak juntziran hor nunbait Ibaika, Getaria, Zumaia, Tolosaldea eta San Juanetik. Eta, hortikan, eta Bizkaitikan. Eta urte hartan izan zen, gara hemen Bizkaitarrak defenditzen, etxekoa normala da. Urte hartan beltan, 2008an Kontxako bandera izan zen lehenengo aldiz emakumeena, baina, esan behar da ez zela izan orengo formatu holtan. Zuetako batzuk ezagutu duzu. Larun batean izan zen klasifikatoria, kriston itxasoa zegoen, eta gero bigarren igandean, arrauna egin genuen, igande batera. Nola horitzen duzu, lehenengo Kontxako bandera hori? Ezakit, ni behintzat ilusio handiarekin, ze Donostiarra izateaz, eta Kontxan parte hartzea lehenengo aldiz, niretzako ilusio oso handia zen, eta rampan beste urtetan ikusi ezuna, zu zaudela hor animatzen rampan etortzen diren arraunlariakin, zu izatea horietako bat, kriston ezin dut deskribatu, niretzako rampa da, Kontxa edaukan oberena. Maior zaitora ditu nahi duten. Ez, lehenengo urtean ez nuen traineruan dago. Bigarren urtean atearen dut taldea. Horixe ez, lehenengo urte haietan, arraunlari falta, selekzioekin funtzionatu zuen, Bizkaia, Gipuzkoa, ez, hori ditu ziren, eta lehenengo urte haietan, galiziarrak izan ziren, ez, indartsuen ibilitzerenak, edo horiek izan ziren lehenengo banderak eraman zituztenak bintzat. Palmaresa begiratzen badugu, Galizia 2008-tik 2012-ra, bandera guztiak ara joan ziren, 2013an izan zen lehenengo aldiz etxeko euskal talde batek irabazi zuenean, Zumaiak eraman zuen. Eta gero ja San Juanen garaia iritsi zen, 2004-2007ra 4 banderak eraman ditu, eta aurten igandea jakingo dugu. Momentu San Juan edaka denborarik onena, denen jakingo dezuen moduan, baina ea zer gerta daiteke, ze Kontxan edo zer gerta daiteke. Datu hori eman dezakit, konta idazue denak Kontxan aritutakoak, zer da arraunlari batentzat Kontxan aritzea, nola kontatu ezakezu bizipen hori? Nik beti esaten nunez, retiratuko nintzala Kontxa bat irabazten unean, aspaldi esan nunez ez, baina
lehenengo urtean, trainora eta genuen lehenengo urtean, oaindikan beste bigarren formatu horrekin edo zegonez, lau sartzen ziala, jokatzen zaina bigandetan, baina lau bakarrik sartzen zian, eta guk, aukera batez, bate aukera gabe juginan ez, baina, klasifikatorian egun hori eta, oso, recuerdo berezia gazu ez, maialen gaipatzezun bezala, dagoen giroa eta oso berezia dalako, ez? Azkenean, normalian, emakumeen estropadetan eta publikoa ez da izaten nola, ez? Aparteko jende pila etortzia eta hori, ez badago, mutien gorengo mailako estropada bat edo. Eta, egun hori, netzako izan zen, hori topen hona sortzen dian eguna, eta, gero ja, 2 urtetan bai eukiet aukera, igandetan ere jokatzeko, eta bai da, ze berezia ez, hori nik dakaten rekuerdoak dira, baten isiltasun baten bezala zaudela, eta arrankatzen dezu, eta zu nahiz eta zure, saiatzen zea zure burrujan egoten, baina dago kriston zarata, dago hori da, nik dakatetik rekuerda lehenengo 2 minutua pasatzeko bala kriston hori purriakin. Oso politia. Niretzako lehenengoko biderrezona kontzara etorri nintzela flash bat izen zen. Nik bai telebizioan ikusitzen lan, baina ni ez nengoen amen egon da egiten kontza bat bizitzen. Da etorri nien lehenengoko kontza horretan, nik ez neban arraunein, labetan nintzen da zineban arraunein, baina entrenaten hori nintzen ez udadanan ekipoa ez, da etorri nintzen. Eurotaz, da etorri denean flash bat izan zen. Osa, ez gendun plantea be, solako ezer biziko gendunik. Eta horrengo urtean ja bai etorri, arraunein klasifikatorian da, ganera sartun. Ni goratzen da, nik neure buruan igual neuretzako ez neukanain marka eta kontzen zapadan, da derrepente ikusten mantzulan sartu ginen, da negar baten emozionaturik da orduan esan eman hostia hau importantia da, orduan kontrolat nire gorputza jakinaban nire buruak baino harinau. Eta egida askotan egon gara Bizkaiko trainer batez bere sartzeko horretan borrokan eta holan, eta sartu izan gara zen bakoitzean, erlazioan bardina izan da, indar bardina surtero eta holako intentsua badan beti, da zer berezia dekola. Da gero ja zer esan ikez, ibaika egin dut esan kontzak, ja kontzatik lehiatzen zaiatzen eta aurreko gauetik ja horrea zen nuen. Arraunari batentzako kontxa, pasatu dute dara la Olimpiada del Remo. Banko fijo traineruan ibiltzen den arraunari batentzako dagoen saririka handiena da. Orduan, da estropada bat, ja klasifikatoriatik hasita oso komplikatua, eta niretzako dagoen tokiriko beren arraun egiteko, beste urtetan ikusidan bezala tokatu daiteke ipare, kristonolatuak, eta hor demostratu behar duzu bai baren edo olatuakin gai zerala arraun egiteko, eta hortan bi tokitan ondo aritzen direnak, normalean kontxa irabazteko. Kontxa bat arraunitea, nik esan dut hasieran, ez? Zerbait nik amesten nuna, baina uste nuna atzarraino zeria bihurtuko, eta nik txikitatik aukidet ezakit ilusio hori, eta niretzako beti izan da kontxa zerbait berezia, eta arraunean hasi nintzenean, bazen helburu bat, ez? Eta lortu nuenean kontxa bat egitea, zer den kontxa batean arraun egitea, eske ezin da esplikatu, bizitu inbar da, da pasada bat, ez dakit, urtean zehar estropada pila egiten dira, estropada politak, estropada, ez den politak, denetik,
baina eske kontxaran ez dakitan pazerra berezia. Egia da ere, jende ikusten den, arrauna ze ulertzen ez duen jendeak ere badaki zer den kontxa. Ez? Eta, bueno, baina haritzen da jende gehiago jarraitzen duela, ez dakit, eske dia inbeste gauza. Nik kontxa guztia bukatu ditut emozionatuak eta bueno, ez dakit, sentitzen duzu jendearen berotasuna, sentitzen duzu... Eske ez dakit, nola esan. Bueno, galdetu nahi nizuen, ez dakite, gero aipatuko ditut liga, gaur egun nola dagoen banatuta emakumeen traineruen kontua, baina, bueno, ez dakite zuek esango zenuketen, aipatu dugu ez, 2008an lehenengo kontxa, oraindik ez zegoenean, beste lehiari. Kontxa izan da markatu duena pixkat emakumeen traineruen bidea, ez 4 izan ziren hasieran, duela 3 urte pasatzen 8ra. Edo kontxa izan da markatu dena, edo kontxaren eraginez etorri diren gero beste traineru batzuk, ez dakit nola ikusten duzuen. Kontxak dakan ikusgarritasun horrekin, ez? Esaten nuen hori, jende guztiak dakila zer den kontxa, ez? Ikusgarri horretasun horrekin 2008an ikusi zenean telebistan eta ikusi zenean emakumea arraun egiten ikusten horrek kriston dutza emantzela. Orokorrean arraunari. Nik uste jende asko hasi zala pentsatzen ostra arraunari izan naiteke hori ikusita, gero. Eta, bueno, nik bai urte hortatik bai ikusiet kriston gorakada egin duela emakumeen arrauna. Eta orduan zer da kontxa emakume arraunarentzat, esango nuke izan dela eredu handi bat. Bai, azkenean eszenario handina kontxakoa da, ez? Mundun jendea pentsatzen da existitzen den estropada bakarra kontxakoa dela, ez da? Azkenean emate du aukera hori ez, gaur egun, telebistak ematen du ere eszenatoki hori, ez da? Ikusten dira ligan, adibidez, 4 traineru, eta kontxan 8 traineru eta pauso hori emateakin ere, eszenarioa irikintzaio jende gehi hori, eta... Bai horrein nik pentsatzen dut hori lehenengoko kontza izan zena beharrezkoa esan lehenengoko pausua. Batan bat izan behar zen lehenengoko pausua emakumen traineroen arrauna azteko. Eta nik uste dut ezin zela hobeagorik esan, mezu hori bidaltzeko hemen gauz da fuerte gatoz da lehiatzera gatoz, zero beto kontxa bat lehiatzea baino. Eta horrek kontxak eukieban erantzuna suposatzen dut eragin aukin dabela gero ondan progresioan. Igual lehenengoko pausua beste bat izan dabe bai, igual orain momentu berdinan egongo ginen. Baina argi dagoena da horrek gero bidea erraztu ebala, eta munduari erakutsi ziola guk arraun egin dagoela. Bueno, lehen estik esan duen bezala traineruakin 2005an hasi ginen, eta 2006, 2007 traineruko estropadak egin genituen, baina bi traineru batzutan 4, oso traineru gutxi ginen, eta 2008ko kontxan, azakit 9 traineru ez ginen etorri, eta hortik aurrera ja, ikusi izan, neskak ere arrauna egin zezakela, guk bagenekien arrauna egin genezakela, baina kanpoko jendeak etzekien. Igual, niri kalean askotan esaten ziaten, baina neskak ere arrauna egiten dute, bai, neskak ere arrauna egiten dugu. Eta hor atera ginenan telebista lehenengo aldiz, ikusi izan posible zela, eta nik uste hor izan zela punto bat, handikan aurrera, emakumeak goraka jungerala. Bueno, kontxarekin bukatzeko pixka bat, aipatu nahi nizuen sariena. Iazko kontxa, seguraski denek buruan eukiko dugu, zein iruditzu zituen bigarren jardunaldi hartan ez. Ordurate kontxan emakumeak zeudela, baten batek ez batekin, kontxaren berroi ez zuenak ere jasoko zuen ez, WhatsAppez, e-mailez, bideoa ez, irudi ikusgarri horiekin.
nik oraindik nire zalantzak ditut jokatu behartzen edo ez, baina bueno, eragina izan zuela argi dago, eta askoren gana iritsi zirala, ez, irudi haiek. Bueno, ni egon nintzen aurtengo kontxako aurkezpenean, ez, eta alkateak esan zuen, nola, bueno, orain arte zalantzetan ibili baginean edo ez, sariei dagokionean, bueno, iaz erakutsi zuten egoera oso txarretan ere ikuskizuna emateko gai direla ez, emakumeek, eta bueno, izan zela azken pausoa sariak berdintzea erabakitzeko. Gerrez banago, iaz jada 5. postutik atzera berdinak ziren, gizonen eta emakumeen sariak, baina lehenengo lauetan alde handia zegoen. Bueno, aurten lehenengo aldiz, denentzako sari berak izango dira. Eta bueno, bideoa jartzeko eskatuko dizuet, aurten kontxari referentzia egiteko ez, esateko zergaitik berdindu diren sariak udalak zabaldu zuen bideo bat eta oso laburra da, jarriko dugu. Hori da kontxa. Horixe da kontxa. Iazko irudiak, ikusgarriak, badirudin ez hori izan da azken pausoa erabaki hartzeko antolakuntzak saria banatzeko, hau gertatu behar zen, ez berdin iritsiko litzake hori, ze iritziak azez, sarien inguruan, berdintzaren inguruan, nola ikusten duzu? Nik uste dut sariak berdintzea heldu behar zela, eta hori agertu den lehenengoko esaldia dela klabea, sakrifizio bera dalako. Hemen ez da saria, depende zenbat metro egiten duzu zen, askotan debata dirudi horretara duela. Metro egiten direzenez, sari txikerraua. Azkenean hemen saritzen dena nire ikuspuntuan arabera zukitzen duzun esportzua da. Eta horretan burrukan baso zen, sinistu bardin saiatuko zarela. Eta nik bai uste dut, pasan urteko irudik eta pasan urtean bereziki emakumeen estropadak eukinean zabaldu zonak horreke bai debatea askartu egin dauela. Egia da, horretuan arte egon nila gutxi gara batean zurrun, eta niko ez dut horrek aldaketa bat txekarretu dela. Baina, hala ere, bai izango dut, uste dela ez dela aldaketa bakarra, aldaketa gehiago etorri direla denbora. Orduan aurrera edo berandago bai ez dut etorriko zela, ze ez bakarrik kontxatik kanpo eta arraunetik kanpo ere emakumeen kirola gero eta baloratua da eta hori ikusitzen da. Orain bai uste dut, esan urteko egoerak hori harindu egin duela. Bueno, ni saltxa pixka sartuko dut asuntan. Ze Estitxuk esan du baldintza penagarrietan, nik esan nuke baldintza patetikoetan egin zela estropa hori. Ze, bueno, ez zait iruditzen buruti pasa egitekenin mutien estropa bat kontxan, final bat, ez? Jokatuko litzatekenik kontrarrelojean, errojupean. Jokatu zen bezala, baldintzak zeuden bezala. Ni benetan uste bizitza osoan ez dutela horrela arraun egin, ez estropada jokatu bezik arraun egin.
Osea, nik traineru barruan jendea zijoan negarrez, jendea zijoan beldurrarekin, eta bueno, hori alde batera utzita, sensazioak eta alde batera utzita, kontrarrelojean jokatzea kontxa bat horrela, niri patetikoa iruditzen zait. Ez nuke, ez zait iruditzen estropadori jokatu bertzen, nik oso irudi polita, ateratzen dira, eta nahi zuen guztia, eta prezioa berdin, saria berdindu dira horregatik, baina niri oraindik ere ez dakat zalantzarik estropadori ez dela jokatu. Ez behintzat baldintza horietan. Atzeratu zitekeen, pixka bat, mutienerako beto zeon, ez dakit, hori da nire iritzia. Ni guztiz kontra nago. Nik uste dut kontxa dela olimpiada esan dugun bezala, dagoen estropadarik importanteena, eta nivel bat exigitzen duen estropada bat, eta traineru bat ez baldin bada kapaza nivel hori emateko, eta mutilak bai ematen dute, 8 traineruek denak dispuesto zeuden arrauna egiteko, eta guk ez baldin badugu, o nesken ekipo batek, bildurra baldin badaka, o ez baldin badaude prest horrelako kondiziotan arrauna egiteko, igual ez da kontxa suspenditu behar dela, igual ez dakatela nivela kontxan arrauna egiteko. Eta badakit gogorra dela, eta igual nesken kontra jungo naiz, baina nik uste dut neskak berdinen mutilak bezala entrenatzen baldin badugu, eta sakrifizioa berdina baldin bada, atera bartzera estropada batera a morir, a matar, eta inungo bildurri gabe, eta mutilak atera diren bezala. Eta nik uste dut lehen urtean demostratu genuela hori horrela izan dela, eta horri esker ikusi da neskak espektakuloa eman dezakegula, arraunaria gerala, edozerren aurrean mutilek bezala arrauna egiten degula, eta hor demostratu da zer gara neskak, eta nik uste dut horrek egin duen reperkusioa aurtengo kontxan nabaritzen da, premioak berdindu dituzte, eta ja neskak beste puntu batean hartzen gaituztela kontuan. Oraindik asko gelditzen da, lan asko gelditzen da egiteko, baina nik uste dut ondo dabilela neska arraunlarien historia. Eta kontrarrelojan aritzeana, niretzako ere espektakuloari kalte egin zion, baina ezin baldin badira balizak jarri, beste estropada askotan ebai, gogaina gogoratzen naiz, eran dela urte batzuk, Kantabrian ere ezin zirela baliza jarri, eta kontrarreloj bidez publikoak hor disfrutatzen du, eta nik batez ere, nik eta guk hitz egiten dugunean ekipokoak azkenengo kontxari buruz, dena dakagu ikaragarrizko rekuerdoa, denak jarriko ginateke berriz traineruan eserita horrelako kondiziotan berez arrauna egiteko, ze niretzako arrauna itsasoan da, olatuekin, eta gerozta zakarrago, gerozta hobeto, eta dakazun sentsazioa arrauna horrela egiteko garaian ez da inoiz juten, eta niretzako da lo mejor. Nik uste, nahi iruditzait mutien eta nesken estropa bitartean ere pixka bat itxasoa baretu zala, eta igual kondizio beziotan jokatu zera mutiek, baina igual bai, igual haritik nua, baina eske bain Maialenek esan du, hori ez, taldea nola oso gustora eta berriz errepikatuko lukela, eta ni uste lehen urteko zea izan zala, zuek badaukazue talde heldu bat, bloke batekin, urte askotan ondian arraunlariak, baina kontuan euki behar dugu ere, pixka bat, hori ez, 10 urtetako historia bakarrik dakagula emakumeak traineruetan, eta oraindik oso talde gazteak diala, eta baditugula oso arraunlari gazteak talde gehienetan. Nik ezakit
beste taldeetan, baina, bueno, ni gure taldea patroia juvenila zen, beste talderen batean ere hola izan zitekeela, arraunlari asko gazteak dira, lehenengo urtea dute traineruan, bigarrena, bai zeukala, talde bakoitzak ere bere zea zeukala, orduan, karo, bakoitzak bizitu genuen bezala aurregatik, ez? Eta sariak berdintzeana, nik uste referente bat izan daitekeela, ez? Pixka bat dalako gaina esan duguna, arraunaren eszenarioik handiena kontxa, eta, izan daitekeela beste batzuentzako referente bat edo, ez? Toke bat, ez? Sariak berdintzearena, baino nik baukat pixkatzea, ez? Sariak berdintzea bai eta distantzia erdia, ez? Eta beti dago hor jendeak kaina ematen dizula horrekin, planteatu daitekeela ere distantziak ere berdintzea, ez? Ez du zergatik neskek 3.000 jokatu edo mutilek 1.000 eta erdi, ez? Agian parekatu ditzazkegu, ez? Maratoia jokatzen denean emakumeek eta gizonek 42 kilometro dituzten, eta denetzak iguala da. Orduan, pausoak ematen ari dela, oain kontxan sariak berdindu dira, ikusikoa, ez? Urtiek zer dakarten, baina nik uste progresioa hona dela, beste batzuk ere hartu dezakete, hori ez, sarien kontua, nik alde batetik pozik nago, porque esaten dut, askotan emakumeek sari bat jasotzeko aukera bakarra kontxan jokatzea da, ez? Nire kasuan, nik dirua jaso dut, kontxan bakarrik jaso dut. Beste estropadetan, euskotoran esartzeko zorteik ez dut euki, eta besteetan ez daukat saririk. Orduan, alde batetik ondo dago, alde horretatik ez, guretzako inzentibo bat dalako, distantzina gero nahi bat ez da baidatuko du berriz, hemen gauden guztiok ez dakit jakingo dugun, eta pixkat informatzeko ere ez, nola dagoen gaur egun emakumeen traineruen kontua, nola dagoen antolatua. Egon zen bere garaian Gipuzkoako liga bat, 2010an antolatu zena, eta iaz arte hor jokatzeko aukera izan genuen sortzen ari ginen traineru guztiek. Hortaz gain, dirua sartu den liga izan zen Euskotren Liga, TKE ligarekin batera jokatzen diranak estropadak, gizonezkoen gorengo traineruen mailarekin. Eta, hor lauek bakarri dakate aukera jokatzeko, hor iritzi desberdin asko daude gai horren inguruan, galdetuko dizuet gero, aurten eztabaida berriz sortu da, zabaldu ez nola dagoen kontua, ez hori da emakumeen arrauna, lau traineru aritzea, beste 9 aritu dira aurten sortu berri den ETE-ligan, emakumeen traineru elkartearen ligan, hortik inizialak, eta aurten lehenengo aldiz, Gipuzkoako liga kendu, edo, esan diteke ez, hori ordezkatu duena, traineru guztiak jokatzeko aukera izan duguna, eta sailkatze baten bidez, erabaki da zeintzu jokatu Euskotren Liga, horreko urteetan bezala, lau traineru sartu dira, eta beste 9 aritu dira ja puntuagarri ETE-ligan. Horixe momentu honetan dagona txapelketetaz gain eta kontxaz gain, ez? Ez dakit, pixkat izteko, gero galderentzako tartea utziko dugu. Nola ikusten dezuen, ez? Oraingo egoera, etorkizuna zen izango den, liga bakarraren kontua asko aipatu da, bereziki azken urte honetan, ez? Eztabaida piztu da, batzuk ez daude alde, ez dakit nola ikusten dezuen, eta distantziena aipatu nahi badezu ere etorkizun horren pauso horien barruan, zuen esku. Nik uste lehenengo pauso bezala, bintzat emakumeen trainerua daukaten elkarte guztik, elkarte baten juridikoki indarra o administratiboki indarra eukidezaken elkarte baten barru negotia izan dela momentura arte egin dan gauza honetako bat, ez? Azkenen beti zeuden traineroak hor daude, federazioak hor daude, bakoitza bere probintzia, bakoitza bere autonomian, eta behintzat, hori ez, behintzat elkartu geha, eta elkarte hori sortu da, eta hori behintzat badaukagu hitz bat, ez? Horrekin jartzen zen. Hoxe, ni lehenengo gauza, aurten horrekin gatu nahiz, ez? Horre hondia elkartea sortu aurretik ez da baida pila bat egon zan, ez? Liga bat, bi, eta gize,
Baina, bueno, azkenen ez da baiatzen genuen, demoguzi liga bat bi, baina esate genuen, baina, bueno, liga bat bi aparte onda, denak ados gaude, zehoze sortu berdeula, ez? Mutilek badaukate ARC, eta badaukate ACT, eta guk ezakagu ezerrez. Eta Euskotrenen sartzen dana bere momentuan, Euskotrenen dago, eta beste bakutza federazioan. Orduan, hori oso positiboa iritzai, hasiera bat dalako. Guztiz ados horrekin, ustez bazela garaia emakumeen klubak juntatu, eta asoziazio bat sortzeko, behintzat guk deziditzeko guk zer nahi dugun. Eta ez, neskak ez dituzten klubek deziditzen dute gure futuroa. Niretzako oso importantea izan da ET ligako sorrera hori, eta nik oso ondo ikusi dut aurten bi liga ezberdinetan parte hartzeana. Azkenean mutilak duten gauza antzeko batera jungera, mutilak azkenean daude TK ligan, azkenengoa jaisten da ARC ligara, play-offa jokatzen dituzte, ARC-ko traineruek aukera kate gora igotzeko, eta azkenean objektibo bat dakazu, eta azkenean horrek bizigarria ematen du. Eta hainbeste traineru direnez, mutilak ARC bi ere badakate. Orduan, neskak berdintasun horren bila juteko garaian, nik oso ondo ikusten dut, aurten egin dena, klasifikatoria bat, 4 sartzen dira, azkenak play-offa jokatzen du, ET ligako, niretzako lehenengo eta bigarrena izan bardu lukete, eta Galiziko beste ekipoen kontra, eta hor aukera dakazu, igotzeko, jeisteko, azkenan joku hori beste kirole guztietan egiten den bezala, futbolean, saskibaloian, mutilak berdina egiten dute, eta bigarren mailan dauden nesken traineruak, mutilen bigarren mailan dauden bezala daude. Ez dira telebistan ateratzen, horrek dakarki arazoak, gutxio ateratzen zera telebistan, baina azkenean zuk peleatu dezakezu, hurrengo urtean ezberdina izateko, ambizio hori igotzeko Euskotren batera, eta niretzako oso positiboa izan da. Niretzako bai uste dut okadoz egun garela, elkartea sortzea positiboa izan dela emakumeen arraunarentzat eta arraunarentzat orokorrean. Bai, uste dalako bakoitza, ekarri duen onurarik handiena dela, bakoitzak hartu behar da bezala beran inguruko erabakiak. Eta ez dekola zentzurik emakumeen trainerurik ez dukien klubek. Bozkaketa batean parte hartzea traineru batzuei buruz eta traineru horrek berakoek bozkaketa horretan hartu ezin izatea. Orduan, uste dut abia puntu oso ona markatu dela, betik aurrera lan egiteko. Ligen inguruan eta ligen kopuruen arabera, esan behar dana dela liga bat edo bi edo ligen kopurua zein izan ez izan, ez dela bakarrik arrazoi deportiboen araberakoa. Hori denok dakigu lan izango zen, seguramente errezago izango zen, baina askotan gauzak ez da zela guk gure dugun erritmoan edo guk gure dugun moduan, beste faktorek batzuk dauzelako hor sartuta. Baina, nik uste dute ona dela, bai Euskotrenerako play-offa egitea edo eta batez ere ETek antolatu duen ligan estropadek hartu duten kalitatea antolakuntzan, ekarri duelako emakumeok ere arraunean hobeto ibilia izatea eta azkenean baldintzak exigenteak jartzen badituzu, ekipoek eta traineroek maila igotzera ingo dozu. Baldintzak imintzen badozuz han behian, ekipoak ez dira gora artigoko edo ez hainari.
Orduan, lehen, eski, kontxari buruz berbetzen egon zaietela, niomen egon daz, eta ez dekote nire iritzia bat berez argi, oza, amaiorrek esan da bena, ulertu itzen dut da, konpartitzen dut, baina eski danok esan zuen, entzuten dut, egiten dut, bai, da gero horrengoak berbaitzen dut, bai. Orduan, bai uste dut, egon zara jendea ikaratuta inebala arraun, eta baina hori igual aldeako pasa, lehenengo urteko juvenil bateri esaten dut esunean, ezkein behar dozuz ez da izan bat estropada segi duen, bai. Baina horrek zer gure dago esan, maila edo exigentzia baja bihar daugula? Orduan hor dau elkarte hori, agurtu bat hori egiteko ajustaten. Nik uste hor balantza hori iminteko, eta hori da aurten lortu dan gauzarik importantien. Ez dakat asko gehitzeko. Esan da nahi, baina igual pixkat argitzeko ezagutenak argi dakazuen nola izan den Gipuzkoako Liga eta Euskotren Ligaren asuntoa eta orain eterena. Lehenok denboraldi udara hasieran jokatzen genuen estropada bat eta estropada hortan aurreko urtetik Euskotren Liga irabazi zuena postu zehaz bat egiten bazun eta buru batean erabakitzen zen Liga hori jokatuko zuten edo ez. Eta aparte, parte hartzen zuten beste ligan, Gipuzkoako ligan. Baina, Gipuzkoako ligan bakarrik gelditzen zirenek, ez zekiten asteburu hortan arte, zenbat estropada jokatuko zituzten, inork ez zekien. Osa, iristen ginen udarara, jakin gabe zenbat estropada jokatuko genituen, zeren dena jokatzen zen asteburu batean, zenbat estropada eduki. Orduan, orain sortu den liga horrekin, bai lortu dena da hori ebitatzea. Osa, hasieratik dakizu zenbat estropada jokatuko dituzun, eta horre laguntzen du pixkat urtearen plangintza egin alizaten, eta orain arte ezin zan. Hori alde batetik. Eta bestetikan, bai Gipuzkoako Ligako estropadak azken urtetan izan diala nahiko baldintza txarretan jokatu dianak. Baliabide faltengatik, ez nahita eginda, baina horrela suertatu da, eta uste dut aurten Ligak bai lortu duela baldintza horiek hobetzea. Eta eta ligan orain bai hartzen direla erabakiak arraun egiten duten kluben ordezkarien artean, elkartean bertan, baina ez daukat ziur Euskotrenen dauden taldeetan jarraitzen duen egoerak izaten erabakiak hartzen direla AZT-ko kluben artean, edo aurten, arraun egon da adibidez, ez duena mutilen trainerurik AZT-en, orduan ez dakit erabakiak hartu diren bileretan arraunek eskubiderik izan duen erabaki horietan parte hartzeko, edo ez, galdera. Aurten ez. Ez da hartu. Orduan, uste dut hor ere badagoela pausorik emateko, ez? Azkenean erabakiak hartzen dira eta arraun lagunak egonda Euskotren Liga horretan eta ez du eskubiderik eduki bere estropaden inguruan erabakia hartzeko, ez? Hori. Justo egin gauz, erdiko puntu bat. Zeia, adostuta, Liga bat, Euskotrena eta Liga dago direla, datorren denboralditik aurrera, orain ja jakingo dugu datorren denboraldian norra egongo da Euskotrenean da norra egongo da neto. Orduan, hori jakin da, datorren denboraldian Euskotrenean egongo direnak AZT-ko sozio izango dira eta orduan bai alko da bide boskatu. Aurten zergatik ez da bide boskatu, aurten guztio joan garen ez klasifikatoriara inorrezen AZT-ko sozioa eta sozioa ez basara, elkarteko bazkide ez basara ezin dozu boskaketetan parte hartu. Baina hemendik aurrera, ligan banaketa horregaz, ja temporada hasikeratik ligan parte izango direnez, hemendik aurrera ja bai iraileko playoffen arabera ateratzen diren laurek, horiek bai hartu halko duriez beri buruzko erabakiak. Eta gero, bigarren puntuari erantzunez edo pixkat berriro ekarriz, ados nago Maialenek esan duenarekin ez, azkenean, eta Leno Kontxaren inguruan esan duenarekin ere, zentzu batean ados nago, ikusten dut, eta konpartitzen dut puntu batean. Ze, bai ikusten dut, exigitu behar dela minimo bat ere, emakumeen arraunari, ez? Ezin dela izan ere, hori juvenilez osatuta, ez dut esan nahi, ez ditu gutxi etxi nahi juvenilak, baina ez dut, ikusten dut ere, jende berriz osatutako talde batek behar bada ez daukala
goian dabilen talde batek daukan maila, ez? Eta horrek baduela horrelako, kontraesan bat sortzen duela. Eta ligari dagokionean ere bai ikusten dut, bi liga egiteak sortu dezakela holako profesionaltasun hori emateri diola, ez? Emakumeen arraunari. Eta oso positiboa izan daitekena. Baina ikusten dut ere bai, oraindik ez daudela talde asko, eta agian 4 taldeko liga bat egitea iruditzen zaidala pixka bat pobrea. Ez dakit, igual oraindik ez daukat oso argi nire iritzia zentzu horretan, baina ez dakit, ez zait iruditzen oso orekatua dagoenik emakumeen aurten egon dira 5 traineru, ez? Liga egit, 13 traineru, osea, 4 traineruko liga bat egotea eta beste bat 9koa, ez dakit, ez zait iruditzen oso orekatua dagoenik. Baina, bueno, helduko. Bueno, jarraituko genuke izketan, eratik ordu bete joan zaigu. Ez dakit baten bate galderaren bat egin nahi duen, zerbait gehiago aipatu nahi duzuen. Dena oso argi gelditu. Ibakit, Maialen, marra hori gustatu dula, baino Araunian ezken aldako jaren, Araunian beti ikusten dira entrenadoriak mutilak. Nola ikusten dezute hori? Bueno, niri lehen urtean San Juango nesken entrenatzaile izan nintzen, arraunlari ere bai. Eta egia da oso mundu, ez dut esango matxista ez, baina oso mutilen oso mundua dela, baina nik oso esperientzi ona dakat. Azken finean niretzako hainbeste urte beraiekin arrauna egin da, niretzako taldekideak zian, beraiek errespetuz tratatzen ziaten, nik ere errespetuz tratatzen dien, baina oso positiboa izan da niretzako. Egia esan pertsona bezala ere bai asko eman dit, eta neskak komplikatua gera da ere bai banekien, baina argi gelditu zitzaidan ere bai, mutilak baino zerbait gehiago behar degula. Gu geran bezala, eta errepikatuko nuke berriro, ez dakat inungo arazorik. Ez dakit, galdera hona. Askotan pena ematen. Pena ez pena. Askotan pena ematen usteak ikusten dezu bat traineru bat eskakan trainera baten, ezkenian gaintzen dut. Niri aukera eman ziaten eta oso kontentu nago aukera horrekin eta hori, nik animatuko nituzke ere bai neska gehiago, badaude gehiago, aurten Lapurdiko nesken entrenatzailea ere bai, nirekin ibiltako beste neska bat da entrenatzailea, eta uste nahi da txona. Hori da, eta Getadiko entrenatzailea bai, orain dela urte batzuk bai, beste neska bat izan zen, eta bueno, nik uste zaila dela, eta kategoria txikietan bai daudela neskak entrenatzaile, baina gero ja trainerura iristen zenean, ematen du konfiantza falta hori bezala dagoela, baina bueno, nik uste pixkanaka aldatzen joango dela. Nik uste etorkizuneko entrenatzaileak gaur egun arraunlarik diala, ez? Osea, formatzen ari diala. Osea, nik ikuste dena da, arraunlari izan dako gizonak, gero pauso hori ematen dutela ez, eta igual alde batetik, ez daude Maialenek adibidez damazki pasa ditu ia 20 urte arraunean, karo, ja dauka, hori ez, esperientzia bat eta zea bat, eta dauka igual kriterio bat entrenatzaile izateko, baina gaur egun aktibo arraun munduan dagoen jende gehiena, igual urte gutxiago damazki, eta nik uste pixka bat, mendik urte bat gehi ikusten, jungo gehala. Nik uste goain daudela, lehenengo fase horretan, igual ikasten, eta mendik aurrera hasiko dela gehiago ikusten. Nik uste goain arte mutilen mundu bat izan dela. Osea, gizonezkoen mundu bat, zeuden emakumean noski, eta
ezagutzen ditugu, emakumeak urte asko egon direnak arraun munduan. Baina mundu bezala izan da oso, Maialenek esan duna oso maskulinoa, orduan ezagutza hori ere transmititu da gizonezkoen artean, orduan ezagutza hori emakumeen gana iristen den ez, Maialen esan duen bezala esperientzia handiko arraunlaria da, eta persona egokia da entrenadore izateko, eta iritsiko dira bera bezalako gehiago ikusten. Beste galderarik ez balima dago, bukatutzat emango dugu. Aipatu beten ez orain pintxo batzuk eta jateko aukera egongo da, hor postu bat jarri dute kai inguruan, eta konbidatu bat zaretena, eta mila esker berriz ere, eta horrengora arte.